Aupa, Joseba, eguerdion, ongi etorri Gautegi Sartea gara. Kanalako auzoan gaude, nire izena Darian da, eta gaurkoan kanala jatetxea erakutsiko dizuegu. Ni kanala jatetxeko sukaldari nagusia naiz, eta orain dela 3 urte egiten dut lan hemen. Kanala jatetxeko berezitasun bat, gure terrazak dira. 3 terraza ezberdin ditugu, eta bertan musika eta familia giroaz gozatu dezakezue. Gauza asko ditugu, hasteko arrakasta handia duten txuleta kroketak, okelak brazan, etxeko pizzak, baina batez ere gure arrozak. Horrez gain, gure produktu guztiak, bai barazkiak eta baita arraina eta okela ere bertakoak dira, kilometro zero produktuak. Gure jatetxea apur bat ezagutu ondoren, plater gozo-gozo bat prestatuko dizuegu. Eta izena oso berezia du, beit bat botako dizut gainean arroza. Guazen sukaldera. Arroza prestatzeko osagaiak hauek dira. Tipula, berakatz freskoa, arroza, gatza, salmurreta, tomate birrindua, entrekota, olio konfitatua eta txuleta salda. Hasteko paella zutan jartzen dugu eta olio konfitatua botatzen diogu. Hurrengo pausua, berakatza eta tipula botatzea da. Ez dugu barazki asko botatzen, holan ez dugu aldatzen saldaren zaporea. Hurrengoa, tomate birrindua, hau salmorreta da, potentziatore zapore naturala da, gure sekreto txikia da. Hurrengoa arroza botatzea da, hau molino torkako arroza da, eta segiduan salda botatzen dugu, arrozaren tekstura ez apurtzeko. Salda egiten dugunean garrantzitsuena da, 12 edo 10 ordu ustea irikitzen. Hezurrak eta txuletak erabiltzen ditugu. Eta honela lortzen dugu gure saborea. Irikiten hasten denean, temporizadoreari emoten diogu. 17 minutu egiten ditugu. 5 minutu zutan izten dugu eta 12 minutu labean. 5 minutu pasa dira zutan eta orain labean sartuko dugu 12 minutu. Ontxe, entreko eta botako dut brazara. 3 minutu arroza atera baino harinago. Plateraren izena egun bat, egon ginen probak egiten, salda probak eta holan, eta egin genuenean txuletaz eta ezurrez eginiko salda. Esan genuen, behi bat gainean botako balute bezalakoa da. Eta hortik dator errezoteran izena. Entrekota emoten du badagoela ja, entrekota ebakiko dugu. Banan jarriko dugu entrekota arrozaren gainean. Gatza apur bat botako diogu, ez gehiegi. Hau Karol da, nire arreba eta lankidea, eta arroza 2 modutara prestatu dugu. Hau zikua da, labean egina, eta bestea melosoa. Eta bueno, Joseba, espero dut gure arroza gustukoa izana, eta hemen gaude zueri itxaroten kanala jatetxean. Bueno, agur!